Tutorial honetan, Web 2.0 baliabide ezberdinak nola txertatzen diren Moodle ikastaroetan ikasiko dugu. Web 2.0 aplikazioen ezaugarrietako bada horixe hain zuzen. Kode bat eskaintzen digute, delako aplikazio hori gure gunean, gure wikian, gure Moodleko ikastaroan txertatzeko. Adibidez, dokumentuak, aurkezpenak, burumapak, mapa kontzeptualak, komikiak, denbora lerroak, posterrak, iaia edo zer gauza. Hauetan guztietan erabili ahal izango ditugu alde batetik bertan sortuta dauden baliabideak eta gurera ekarri, gure ikastaroetara ekarri, eta bestetik guk geuk aplikazio ezberdinetan alta eman dezakegu eta hantxe sortu gure baliabide propioak. Aplikazio gehienak erabilerrezak dira eta doainekoak, eta denetan ia gauza bera egingo dugu. Ikus ditzagun adibide batzuk. YouTubera joaten bagara adibidez, bilake eta kutsatxoan jarriko dugun, bilatu nahi dugun terminoa, eta behin erabakitzen dugunean zein bideo txertatu nahi dugun gure ikastaroan, zabalduko dugu, partekatu eta kapsulatu. Ikusten dugu hemen, neurri ezberdinetan egin dezakegula, baina nik hoxe aukeratuko dut, kopiatuko dugu kodea, eta gure Moodleko ikastarora joango gara. Bertan, web orri bat sortuko dugu, eta behin jartzen dugunean izena, bideoa, zabalduko dugu HTML editorea, ez arrunta, ez editore arrunta, HTML editorea, itxatziko dugu, kodea, eguneratu, eta gorde eta erakutsi. Orduan, bideoa txertatuta geratuko da gure ikastaroan. Beste adibide bat, burumapa bat txertatzea izan liteke. Toki aplikazio webgune asko daude, burumapak, mapa kontzeptualak eta sortzen dituztenak. Eta gauza bera, hemen sortu dezakegu gure burumapa, edo beste bat, edo lehendiken badagoena txerta dezakegu gure webgunean. Kasu honetan gu, MindMeisterrera joango gara, eta publikoa denez mapa hau, ikusiko dugu hementxe dagoela embed egiteko kodea. Kopiatuko dugu, gure webgunea joango gara bueltan, sortuko dugu lehen bezala web orri bat edo aprobetxa dezakegu lehendiken ere sortuta duguna, eta MindMeister adibidez ipiniko dugu, eta gauza bera egingo dugu. HTML kodea txertatu, eguneratu eta gorde. Horrela ikusiko dugu, burumapa gure webgunean txertatuta geratzen dela. Beste adibide bat, PowerPointak gordetzeko edo PDF-ak igotzeko SlideShare zerbitzu ezaguna izan liteke. SlideShare.netean bila ditzakegu, bilaketa egin dezakegu, eta beti bezala guk gure dokumentuak ere igo ditzakegu. Gero, behin igota dagoela edo topatu dugula zerbait interesgarria dena guretzat, embed kodea topatuko dugu hemen txegoran, kopiatuko dugu, eta beti bezala gure orri bat sortu, SlideShare, eta hemen HTML-ean kopiatuko dugu. Beste kontu bat da, zentratu nahi balin badugu aurkezpena, center etiketa idatz dezakegu eskuz, amaieran ere beste center etiketa baino, amaierako barrarekin eguneratu, eta gordetzen balin badugu, ikusiko dugu, aplikazioa edo txertatu dugun aurkezpena erdian kokatuko dugula. Beste adibide bat, erabilgarria izan litekena, script izan liteke, script.comen. Hemen ere igo ditzakegu gure Word edo OpenOffice, PDF-ak, horrelako dokumentuak, gero gure gunetan txertatzeko. Kontua da, horkoak erabilditzakegula beti bezala edo guk geuk igotakoak. Hemen txeduguen bat kodea, insertar, kopiatuko genuke, hauxe guztia, ikusten duzue neurri ezberdinetan ere pertsonaliza daitekela, guk hoxe kopiatuko dugu, gure ikastarora joango gara, orria sortu, script,
eta HTML-ean berriz ere kopiatuko dugu. Eguneratu, gorde, eta hementxe daukagu igotako dokumentu hori txertatuta gure webgunean. Ikus dezakegun bezala. Web aplikazio ezberdinekin jarraituz, oraingoan denbora lerro bat txertatuko dugu gure ikastaroan. Denbora lerroak oso interesgarriak izan litezke, autoren edo norbaiten bizitzak edo jasotzeko modu oso grafiko eta bisualean. Hemen ere bilatzaile bat izango genuke. Eta dagoen bakarren bat erabilgarria izan liteke guretzat. Adibidez, hemen txartuko dut hauxe, eta behar duguna da embed kodea beti bezala, kopiatu, hau ere pertsonaliza daiteke, guk holaxe kopiatuko dugu, gure ikastarora joan, orria sortu, eta hortxe DPT denbora lerroa txertatuko dugu HTML-ean. Hementxe, eguneratu, gorde, eta hortxe daukagu gure denbora lerroa. Kargatzen denean, hortxe ikusiko dugu denbora lerroa. Gure ikasleentzat eta abar oso bisuala gertaliteken Web 2.0 aplikazioa. Beste aukera interesgarri bat, bideo tutorial bat grabatzea izan liteke gure ikasleentzat. Hemen ere, zerbitzu ezberdinak daude, adibidez screener.com edo baita Screencast-O-Matic edo beste asko daude. Kasu honetan guk, lehendiken sortutako aurkezpenen bat, bideo tutorialen bat, hemen e-learningaren inguruko bat, txertatuko dugu. Hemen ere gauza bea, horrira joaten gara, eta hementxe embed kodea. Kopiatu, nahi balin badugu neurri aldatu hemendik alda dezakegu, baina guk holaxe egingo dugu betikoa. Horria sortu, eta hemen hoxe screener bideo tutorialak egitekoa HTML-eri emango diogu, kopiatu, eta ikusiko dugu nola geratzen den bideo tutoriala txertatuta. Hortxe daukagu bideo tutoriala. Eta bukatzeko, poster bat txertatuko dugu gure online ikastaroan. Kasu honetan, Gloster aplikazioa erabiliz, eta lehendik dagoen poster bat txertatuko dugu. Ikusten duzuen bezala hementxe dago, kodea embed disklog jartzen duen honi emanez, eta neurri ezberdinetan. Nik hauxe kopiatuko dut, bazpare, horrira joango naiz ikastarora, horri bat sortuko dut, posterrak egiteko aplikazio nahiko interesgarria da Gloster hau, HTML-a zabalduko dut, editorea, kopiatu, eguneratu eta gorde. Eta ikusiko dugu, hementxe dagoela posterra. Ikusten duzuen bezala oso erraza da edozein Web 2.0 aplikazioa gure ikastaroan txertatzea. Probatzera animatzen zaituztet, izan ere zuen ikaslek izugarri eskertuko dizue informazioa modu erakargarrian ematea.